Kaixo guztioi, gure gaurko gonbidatua Miren Sein da, Solasguneko egitasmoaren koordinatzailea eta egitasmoari buruz hitz egitera etorri da. Arratsaldeon, Miren. Arratsaldeon baita zurire. Zer moduz? Ongi, zuek ere bai. Igual pixkatu orduri elkarrizketagatik? Bueno, pixko bai, bino alikta baina egin dugu. Bai, hori da. Kontegu oso pixka bat, zertan datza egitasmo hau, zehazki? Bai, Solasaguna da mintza praktika programa bat. Edozein hizkuntza ikasten delikan, normalin gehien kostatzen zaiguna da ahozko erabilera hori pixkot, soltatzia eta konfiantza hartzia hortan. Orduan, Solaslagunakin lortu nahi da, talde txikitan elkartuz, konfiantza ematen duten pertsonekin ahozkotasun hori hobetu eta ohitura hartu. Kasu honetan euskaraz solasteko. Eta nortzuk aritzen zarete egitasmo hau antolatzen? Egitasmo hau Euskal Herri mailan egiten da. Euskaltzaren topaguneak antolatzen du eta gero tokian tokiko euskara elkarte edo euskara zerbitzun bidez aitzinera eramaten da. Solaslagunan kasuan, Malerreka, Bortziak eta Baztango euskara zerbitzuek eskaintzen duten programa da eta ni naiz programa hori antolatzen duna eta koordinatzen duna gure inguru hortan. Eta azkenean elkarrekin ere lan eta lan egoten zarete? Bai, euskara zerbitzuk jarraipen bat egiten dute, nirekin eta topagunekin batera, urtean zehar bilera batzun bidez, eta ikusteko nola doaien, zerbaitetan hobetu behar baldin bada, oharrak edo, aholkoak edo, horrelako aldaketak egiteko. Oso ongi. Kontegu oso pixka bat, nola sortu zen egitasmo hau eta noiz? Bai, egitasmo sortu zen 2005-2006 garren ikasturtin, orduan hori 13-14 urte baditu ja, eta hori lehen erran dutena. Ahozkotasuna eta euskara erabiltzeko konfiantza eta taldeak sortzia da helburua pauso hori emateko. Orduan esango zenuke ja ezaguna den programa edo egitasmoa dela? Bai, hori da, ja urte batzuk baditu gure inguruan eta beti badira aldaketak, baina 100 lagun inguruk parte hartzen dute, urte batzutan gutxiago bertzetan gehiago, baina nahiko egonkortua eta finkatua dagoela erraten alda. Eta edo nork apuntatu daiteke egitasmo honetara? Bai, baldintza bakarra da euskaraz komunikatzeko gaitasuna izatea. Ze talde ez dire eskolak edo klasiak, da solasteko programa bat. Orduan, bai eskatzen da gutxieneko komunikazio maila hori izatea. Hortik gotxia, konpromezu hartu behar da, ze astean ordu batez elkartzen da. Normalin, kafe baten bueltan edo hola, bine posible da paseatzera joan edo, bertzelako giro batin. Bine hori, euskaraz solastia, gutxieneko maila batin eta konpromezu hori hartzia. Gutxienez elkarrizketa txiki bat egiteko kapazitatea. Bai, hori da. Nola apuntatu daiteke egitasmo honetara intentzioa baldin baduka norbaitek? Bai, Solaslagunan telefonoa deituta, telefonoa da 610-920-673 edo bertzenaz lehen erran duten bezala edozein euskara zerbitzutan ere informazioa emanen da. Eta nola egokitzen dituzute bikoteak edo taldeak mailaren arabera edo ikusten duzute beste... Bai, hor, faktorea unitzek eragiten dute. Saiatzen gara betire, pertsona bakoitzan disponibilitatearen arabera taldeek egokitzen eta baita ere maila ere kontutan hartzen saiatzen da. Gero egia da, talde txikiak direnez, nahiz eta desberdintasunak egon, erraiz moldatzen aldela. Eta, baldin badakite taldekide bateri gehiago kostatzen zaiola, polik iziago solastu, edo, normalin beraiek ere ohartzen dire hortaz, orduan, bai, pixkot horren arabera. Zer nolako esperientzia dela hau esango zenuke? Baliogarria edo gehiago hasiera batean horrela pausoak emateko esperientzia? Bai, beraien dako betire ona. Talde txikiak direnez, lotxa galtzen da. Orduan badakite euskaraz solastera doazila eta errexago soltatzen dire. Gero, hori konfiantza hartzeko eta hola baliogarria da. Hori.
Orokorrean balorazio onarekin ateratzen dira programan honetan partatzen duten pertsonek? Bai, beti ere gustura egoten dire. Normalen urtetik urtera segitzen dute, gero, egia da, kasu batzutan ja, euskaraz ongi solasten baldin badute eta inguruak ere laguntzen baldin badu, ja ez dutela igual horren beharrik, bai, normalean euskaltegiko ikasleak ere izaten dire, orduan estra bezala ongi etortzen zaie, eta bertzenaz ere egunerokotasunin ohiturarik ez duten pertsona horiek, ohitura hori hartzeko ongi heldu zaie eta bai, normalin gustora. Ongi. Ja, irailaren amaieran gauden arren, ja pizkate kurtso berria hasita egongo zarete, ezta? Bai, Solas Lagunak ikasturtea irailan hasi zuen, eta pixkot finkatuenak dauden talde horiek ja martxean hasiak dire. Bertze batzuk oain urrian hasiko dire, guraso batzuk dire ere bai, orduan, seme alaben eskolaz kanpoko jarduerak dela eta egutegiak pixkot finkatzean oain tokatzen daia, hasitzea. Eta bai, komunikazio kanpaina oain urrian eginen dugu, orduan, informazioa ematen gabiltza eta pixkot zabaltzen. Sare sozialak, kartelak eta olakoak egiten, ez da? Bai, hori da. Facebook eta Twitter bidez informazioa zabaltzen da, esku horriak eta kartelen bidez ere bai, eta gero gaur bezala elkarrizketak, bai telebistan, irratian ere bai, eta gure eskualdean aldizkari bat ere badago, Txipitxapa izenekoa, eta hor ere informazioa agertzen da. Orduan ja, pixkat elkarrizketan behiramez, nahiz eta talde batzuk prestatuak izan, besteak hor martxan daude zuek ere bazkideak kaptatzeko, ez da? Bai, hori errandakoa. Betiko taldeak edo rutina bat badutenak hasiak dire, eta hori. Orduan, hilabeteetan lan-talanen egongo zarete, ez da? Bai, pixkot bai. Oain, tokatzen den lan mota hau da, pixkot, informazioa zabaldu eta egitasmoan berri eman. Baina, bertzetik gero urtean zehar ere bai, saio osagarriak izaten dire. Orduan, astean ordu bateko konpromiso horrez gain, ematen da aukera bertzelako irtera batzuk egiteko. Aurkezpen berendu batzuk egiten dire ere bai, solas poteoak, sagardotegira irtera bat bai egiten da. Eta elkartzen da, hemen gehien bat Iruñerria eta Hondarribiko mintzalagunak daudean, eta gero izaten dire bi saio ere bai Euskal Herri guztiko mintzalagunak parte hartzen dutenak. Izaten da, abendu aldera Durangoko azokara egiten da irtera bat, eta gero kursuari pixkot amaiera emateko ekainean mintza eguna antolatzen da. Miren, ez dakit beste zeozer gehiago komentatu nahiko zenukeen, igual beste ideiaren bat hor kolokan gelditu dena? Ez, aipatu dugu gutxi beti programa zer den, orduan, hemendik gonbidapena luzatu. Interesatua baldin badago norbait deitzeko eta informazioa gustura emanen diogula errateko. Ongi, mi esker Miren hona etortzeagatik, espero dugu jende animatzea eta kurtsa oso ondo jatea. Bale, esker mila zuri.